ondaleti bizi ginen. Pues niki beste umeo saltzen diki, eta eskolara, ez gudun zaten ez gazarik, ez ekonomika zer da, hori ez, lurkesua biztu ziten atautxik, eta egiten hon esnia beroto, hautsatarti, gozardu eta ibaten nintzen eskolara. Eta eskaloian, eta ez gudun arramar egunon, buenos días. Eta sartu eta lemizko dana, Viva España kantatu. Hori zen. Eta gero itxerat horri, eta juste eta etzen ez hon bezala ariketarik baten musika, bestik ingles. Pues juste eta nio aiz feliz. Feliz. Bueno, eta gainera? Nio feliz. Hori gainera? Katilun puixkakin, eiken un bazkari eta jostatzen ginen kanpon, ez dut juguetik ez da. Hemen, nik erraten zuten, ni ez nintzen ere hau denbora ez nire literatura. Ez kunun hori telebiste, ez kunun egunkaririk, ez kunun irratirik. Nik sufritzen hon. Zu sufritzen hon? Guratxa zen gorrilla. Gorrilla. Horretzen zen gorrilla. Eta, klaro, hemen baziren tiendako batzuk, eta... Zubile. Nik tiki guratxa gaiztu aritzen du. Eta, nik garatzen du, miozein du guratxa, nik ziten jork esplitzen. Odol bere okuz zirela. Osea, ziren hori zukarakuntzuna gorrilla zirela. Legi izan duzten hemen beste etapa txar bat, makin. Makin denbora. Makik hemen etxe bati sartu eta hemen dikan horretek txibata zoman torri polizik eta biztu bilari eta hori hemen herritik bertan, hori dena politika gerran. Makin zire behar denbora aldeineko persona batzuk da. Bai, makik badirela, denak beldurtu maki bat zirela eta makiz ziren eskapo zabiltzen bat zuen. Izako bat zuen. Ere bazen kontrabandua, hombre. Gabaz. Eguna baziten zuen baserrin lana, eta gabaz hartu paketia eta, bueno, hemendikan... Gabo osoa, igual. Gabo zila, bura bizkarri. Eta beti ilun bitan linterni gabe, igual txibata zot pasatu, oazti bila bibin, igual tiru, hemen izan duzen eritu. Eta bizitzarra. Bizitzarra. Biru birazun zen bertarik. Bi eskola, mutiku galde batera, eta beste aldera neskak. Arantzan bertan. Eskola geran, erditi muro batekin partitxua. Zenbat ume dire eskola noen? Badire zaila, bai. Ja, iruro ume usteko badire. Eska, malda guzti arte bertan dena, Hori ere, DBH ja bertan, herri txiki bat intzatxiko. Zeku berean? Bera. Oindela oain joan urte? Hemen. Egin ditu. Arantzan. Hemen gua euskara. Euskara. Eskolan erdaraz, baina. Binon, eskolan hitzik edez, euskaraz. Apeza bakara, doktrina. Hitzik edez. Zu problema paratuta, ez enteintzen eta zu badakizu zizaila den hori, ez enteintzen. Pixkanaka hasi ginen ikasten erdaraz, nio. Eta geldik ginen, Ez euskara? ez euskaraz ez erdara. Euskaraz eskritzen ez da. Elizak euskaraz, ez utzi, Elizak. Gaur egun ere bat? Ne mantentzen duen uste dute? Mantentzen euskara. Badire bidiru horrek daldun minio. Ez, alea dena euskara. Umea aurrat dena euskara zekionten. Gure euskara, gure euskara. Ekusten zora, nolko dugu? Nolako dugu? Nolko dugu? Orduan gaztainati bizi zen baina. Dia honietzen. Hori eranen izu. Horretik bizi zen. Herri guzia zen, kanpotik bizi zen. Hemen tienda batzuk eta gainoko netzen inor, dena kanpotik. Baserriko lan. Gaztaina, ardian, hiliakin tiendako kontu pagatu, etzun egunero ematen zizuten apunti. Eta gero zuzenin gaztaina edo ardi hilia edo lo que sea, gure aramen, arekin likidatu. Eta hemengo bizin izan duda dena baserretik. Naturala. Aldun egun, baina ez da lan aukera hontirik. Aldatu zen. Aldatu zen, lehen. Laminazio. 58-60 ona laminaziones beran ere bai. Lehenengo joaten zen mendira mutilak. Hori, ja, 16 urte, 17 urtekin, mendira joaten ziren eta neskak hoteletara. Hoteletara lana dutan. Bilaute. Eta mutile berrez, igual, urtarriletik hasi eta abendu arte. Batzuk torzen ziren bestetarako, bestatzuk ez, baina uda guzile mendira. Uda, herria gutxa, Herria gutxa duten zen. Uste buru ordu ni handi bakarra zen. Guretzat handi bakarra. Eliza lemizikoa. Eta Elizara,
Eta gero beti bezala bazkaldu, ilusioekin alasanin plazan Gordiona. Esperak zer? Esperak. Lautan esperak. Claro. Eta gero Gordiona plazan ez unun berbenan faltikan, Aukera bainun Gordionistak, Kordionistak. bino, ilun azkila jo bitxarte. Orduan, albinti bat entzen, eta Ilun ezkila egin zuten, iluntzerako ezkila eta Ilun ezkila. albintia. Eta albintiko itxi ezin zuen Gordiona eta orduan dena itxera. Gusto. Guztu namagortzien. Amaberkina. Bergin eguna. Musika. Ez, Pilote partidu eta are joku. are joku. Bai, Oiarra joku. Oiarra ere bai, zaten zituzten. Astokarrera ere bai, entzen bai. Gero betiko ruguladorik Eskola posto eta Dantzarik ere bai. Dantzarik ere bai. Dantzaluzia. konkursu egin zen bertako parejak. Konkurso de baile. Bai ez? Bai. Solitu. Hori, egunaz, gazti, egunaz lo eta gabaz besta. Eta gure adineko persona berez. Umiltzako. Egunaz arteri. Bai. Umiltzako zaten dire. Aurrentzat badire. Bai. Eta gero, Dantzak ere bai, pilota partidura bai, herriko dantzak ere bai, hainbeste jende, hainbeste gazte, eta gero aurrak ere bai. Hori bai. Ume txikiak Dantzak prestatzezte, hori bai. egun hartako, eta bazpolita da, txiki-txikiak, tondixu. Dantzarek Gero biak. biak, zaharrak ere bai, 50 urtetik gotxukuk ere, atetzen dire amorkin egunin dantzatzera. Oiunia, Etxerria, Bergania, Ergania, Iruz, Zaindia, Zainia, Gero tienda Lau. egiten zuten taberna, erdi taberna zerbitzen zuten baitara. Hori. Joan tenia ihandetan ireki izaten Bai. zen. Gatxini ere bai egurdi arte ireki izaten zen. Tiendatan maiten zuten Tiendatan? kopak. Kopa ganista, Moskatel, eta Nestik ateri, nestik ateri. Nestik ateri, eta galletu lutxetik, Galleta, Moskatel. Moskatel eta anís. Tiendak leheno bazira, zemat? Tienda, Gordo gatxinia, sei. joan tenia, Polinia, Iru. Beznia lau, eta Bergania bost. Bost, hori dio karrati. Dentik. Ziren kaprestu, Denak. astun kaprestu, txintxa, Denetik. zer gehiago. Sagun artik. Xagun artik, azere artik, Pinturak eta Dena. abarkak, Bueno. kritikan, bueno, depostistak, maiz bat, eta Donato Larretxea, Donato Batista, Larretxea, eta gero Besuraiek ere bat ju, Besuraiek ere bai. Batista eta Batista, Madariaga, eta gero txistulariak, Txisturaiek ere bai. Euskiboko zaharra daitzen zutena, Txistua txistu egitilea, eta bestia Teodoro Larralde. Larralde, etxe txistu egitea, gero txistulariak. Txistularia. Eta gero hori, Iban. Bai, hori ja gaztigu da. Bueno, musika da, ez? Musika da. Jo, ba, Hori gaztigu. ez nebentzakin da, Baina ez nire. Eta guai fire bat inado. bere semia. Ja. Don Esteban Pestorek Esteban, baina bai. bizila bat, hemen baserretaran alde. Mentalizatu deizio hau duzu, Bai, bai, zuek ikasatzue, Polien. baserri zitera pistak iretzeko laguntzigun, Telefono operatiba ere bat bai. iretzeko ere bai, telefonuk ere bai. Telefono ere bai. Don Esteban irigoien, men izango da, irrati bat paratuzun Bai. ilegal, Ilegal. Bai. eta funtzionatu zuen urte sailaz. Bai. Areri esker detzen ginen notiziz, Bai. Notizi urazen, egoiten ginen gauetan esperun, Ez, Zala, bai. guen ben bai baserri. Etzen telebistarik. Normala. Normala. Bueno, pikirik ez da, Pikirik bakarrik ez da. beti lehen nagotik heldu denak pixkot irantzi, tarantzak hola pixka. Zer, Ek gumino pixkot, kategori gehiago. karretera generalan mubiltzio eta ek erderaz geixu egiten zute, Ba, eta hori. gure zen barre itxio eta ez gunun erdera egiten, eta ek Egire baloratzen zuten, orduan baloratzen zen, Madrid txikita. erdera fakina, como más, euskaldunak tontu. Nesakarrekin hobekio. Nesakarrekin hobekio. Nesakarrekin bai, hartu mana... Jantzikin hori ez, gure garaian lehen eta lehen Madrid Madrid txikita. txikita. Madrid txikita da izan gari jantzi ere. Erdera ziken zutelakoz. Madrid txikita. Eta gubino geixio... Gure pixkot gaiztasun horregatik, Gubino geixio eta bai. Nolakoa? Ez dakit, erraten dut lan Langile. itxile girela, langile Itxino bat. langile. Itxile girela erraten dut, ez dakit nire zut uste. Lehenago, nik uste baina ez. Baina hemen gaztia duda Ba, lana bai, ikeko ikeko gukin eta eta gaztia duda, hombre, beste evoluzionatzen da, Ja, gauzu zitan ja. nio. Hemen dara jendia nahiko ireki jartzen nahi, du mikro ikusten txu lehen butiken Bai, ireki. bai, hombre. Eta
fama izan dugun alaztarrak itxila, Euskaldunak nola dudenak, Euskaldunak itxila. Bueno, fama txarra izango nuen, harrikelariak egin. Baina siglo baten, erratzen zuten. Harrikelariak, osea, kanpoko jende etortzen zenin, harrikeriatzen gintula. Egun urte baitu horrek, esaldi horrek. Arantzako harrikelariak. Etortzen bentzen igual, kanpoko mutili bat, baserri batera neskaiztara, eta herriko mutilak hartuta harrika bat bialtzen zuten. Hori da, harrikelariak. Hori ridikulo hori, aquí gira borratzen, Aizu portzera, nola ere deitkatu zu,